Zuzenean bere etxaiaren bila. Erakutsiz zenbat gorroto gorde, ezakeen barnean arribate, gogoan dute beren luzabritua, minutu bat bagatazka hachiko da. Zein da David eta zein da Goliat, zenbat gehiago dira desagertuko odol putzu batetan. Zati egindako zirua, bila dizkiportutako herria, Usilotxekin dira hanatan aurren egarra, Usilotxekin dira hanaztua, hainbeste hilotzeko dolena, bere begietan bizira sultan, eta gaur alaxako txarraskira.